Altxa segidan Aitor eta Maialen mesedez. Lanik egin gabe, oporretan eta obligazioi gabe eharkiotea pertsona, baina hoi ere ez da betiako izaten. Bikotea zeate, abuztu oson oporretan eontzeate, kanpo atea gabe Euskal Herrin bertan ara eta ona, eharki. Kontu eda, gaur ostirala, astelenen, aste zeatela lanen. Eta Maialen, azken asteburu ere aprobetxatu inai den, baino Aitor bikotekidek urtero bezala, lanen hasi baino egun batzuk gutxi lehenago, ezkortasuna etorri zaion. Eta asteburu hontan ez omen din ezerriteko gogoik. Ai langileak beti oporrekin teman, eta gaitzerdi zerbait badugu aukeran. Baina zu bukatu ez da burumakurreran, patronalai pozori etzaiozu eman. Patronalai pozori etzaiozu eman. Zer zabiltza Maialen patronalta zera, etzaitezela joan, ertzetik ertzera. Gris bihurtu gaitezen ta bildu etxera, kolpez ez pasatzeko txuritik beltzera, kolpez ez pasatzeko txuritik beltzera. Gristen ari zinela, igerria nintzen, ama birjinatan ja, grisetatik grisen, zure abuztua etzait normala iruditzen, ama bosteun gozatzen, ta ama bost sufritzen, ama bosteun gozatzen, ta ama bost sufritzen. Ama bostegun joanta, ama boste etorri, kalte egin dionik ez dakit inorri. Zuk azken unerarte iesean korri, ba onartu nahi eza deitzen zaio horri. Ba onartu nahi eza deitzen zaio horri. Orduan realismo gordinean maizu, tani fantasiosa izango nahi zaizun. Gozoa gozatzeko espazera gaizu, bizitza oso luze egin behar zaizu. Bizitza oso luze egin behar zaizu. Luzea zure buelta ez da izango ba, igande gauer arte iesi kanpora. Astelenean lana jakin gabe nora, bueltan ozkailu hautsik ta sei labadora. Bueltan ozkailu hautsik ta sei labadora. Gizona hori egin leike geroago, labadora jarrita superera txango. Ni azken oporretara joateko presnago, ta zu espaldin bazatoz are oporrago. Ta zu espaldin bazatoz are oporrago. Ni banoa oporta, ni ez banoa jai, zure asmoa zein den konprenditu dut bai.
azken momentur arte segia laporai, gero urte osoan ez dezu irten nahi, gero urte osoan ez dezu irten nahi. Ba gurea emana ondo joan dedin, ta jarraitu dezagun berdin eta berdin. Ni oporreta noa hori dut atsegin, zuk jarri labadora ta enkarguk egin, zuk jarri labadora ta enkarguk egin. Eskerrik asko bikote, Nerea eta Oiana, altxa. Bueno, berria egunkarin, derrerum natura, komiki binetak, hainbat pertsonaia izaten ditu, eta hoietako bat txaketika izaten da. Txaketa, alegia. Nerea iaiz txaketika. Aspaldi haundin, Oianak armairun izan hau. Azken bertso saioetara Oianak ez hau eraman, eta ja etxiak hartzen hasita egonan. Oianak armairu irikitezun bakoitzen, zer Oianak gaur bai ezta, eta Oianak ezetz. Eta atea iste-zinan, inoiz saiatu haiz, Nerea, armairutik irteten ere, irekabuz baino ez den lortu. Eta aste hontan, gutxin espero unen, ara, non da armairuko atea iriki, eta Oianan eskuk sumatu ditu nire gai. Uda osoa modaz kanpo, uda osoa modaz kanpo, soineko sandalizanko, baina txaketikan bila, hau San Bartolometako, hau San Bartolometako, uda osoa modaz kanpo. Gorrita morezen mapan, gorrita morezen mapan, gaueko freskurak bakan, ez dakizu orain arte, nola hartu zaitudan faltan, nola hartu zaitudan mapan, gorita beroen mapan. Abuztuan zeirakite, abuztuan zeirakite, esperantzan eukan nipe, nirekin zure bertsoek serioago dirudite, serioago dirudite, esperantzan eukan nipe. Baino etzan bero makala, baino etzan bero makala, ona ez da sartu ala, gustora pertsan zintzilik, jarri ez denean azala, jarri ez denean azala, ona ez da sartu ala. Bero gehiagia kalte, bero gehiagia kalte, oin brisatxoa jotake, zure sandaliek ere, ja sei bat egun dauzkate, ja sei bat egun dauzkate, bero gehiagia kalte. Gaur egin dut zure alde, gaur egin dut zure alde, gau freskura gure jabe, baino sandalikin noa, zapatilak triste daude, zapatilak triste daude, gaur egin dut zure alde. Bai jarraitu diet pista, bai jarraitu diet pista, armairu oso bat erdizka, suizidatu egin nahi zuten kordeletik txintxilizka,
Kordeletik txintxilizka, bai jarraitu nien pista. Graduak puzten ta puzten, graduak puzten ta puzten, ta norabide horri eusten, urtero kostako zaizu herriko festak ikusten, herriko festak ikusten, graduak puzten ta puzten. Irten nahi nuen kanpora, irten nahi nuen kanpora, baina hautsa neukan sobra, zuk ez duzulako jartzen sei biderrez labadora, sei biderrez labadora, eta hautsa neukan sobra. Naiz freskura ageria, naiz freskura ageria, bertso saioa da egia, alere izango dezu besapean izerdia, besapean izerdia, bertso saioen egia. Gure igurtzi eroa, gure igurtzi eroa, San Miguelak arte doa, jada eskuak igurzten ari da plumiferoa, ari da plumiferoa, San Miguelak arte doa. Negura begira jada, negura begira jada, nik ere nahi nuke ara, pozik ja plumiferoa, fosil bihurtzen ezpada, fosil bihurtzen ezpada, nik ere nahi nuke ara. Eskerrik asko bioi, altxa Aitor eta Bixente. Bueno, kuarriakok zeate, Aitor, Bixente beti izandek diskretue, eta zarata hundirik ateatze ez duna. Berea ingodik, eztek berea egin gabe gehatuko, baino zarataik eztik beina ateako. Eta guaina alaxe zebilek, kuarriako inorrenteatu gabe ezkondu eztek pa? Baina zuek jakin dezue, alako baten, ezkondutakio, baldin bada ere. Eta gaur goizen hortxe azaldu aiz, Bixenten etxen, ezkontzaren ondoren baldin bada ere, despedida egiteko. Diskrezioa egin izan baitu bere, dena horren gordean beti ala fede, sekretua gordetzen, hain isila intrebe, ez dakit bazekien bikoteak ere, ez dakit bazekien bikoteak ere. Nik badakit egiten garain garaikoa, bakoitzaren bizitza berekin baitoa, kuadrilla zertarako utikan jainkoa, bikoteak zekien ta horrekin nahikoa, bikoteak zekien ta horrekin nahikoa. Beraz sekretu honek batez baditu bi, elkarrentzat malkoak alperrik isuri. Orain despedida on bat 3 egun zubi, guk zuri ez baina zuk zor diguzu guri, guk zuri ez baina zuk zor diguzu guri. Larritu arazi diot,
Bihotzta ahotsa, despedidan asmoa, neretzat arrotza, disfraz txororen bat ta, buru gainen poltsa zuekin lene pasadet, nik nahikoa lotxa, zuekin lene pasadet, nik nahikoa lotxa. Ba pasata bazaude pasatzen jarraizu, ni berri ematera etorri natzaizu. Ta nahi bezala irtetzen baldin bada aizu, sekretuan gordetzen kosta behar zaizu. Sekretuan gordetzen kosta behar zaizu. Sekretuak gordetzen, beti nabil bortitz, eta zu berriz festa, einaiean zabiltz. Boda ospakizun bat, despedida haundiz esan Andrearita, ezkon zaitez berriz, esan Andrearita, ezkon zaitez berriz. Bitane naiz jausiko harri berdinean, orain zurearekin nabilekinean. Lazo gorri bat eta tutu bat soinean, zemuz moldatzen zera patinen gainean. Zemuz moldatzen zera patinen gainean. Patinak eta guzti egin nahi berezi, badakizu nik lotxa beti izan det esi, alperrik aizeatela, ez dula merezi, hartu patinak eta banoa iesi, hartu patinak eta banoa iesi. Alperrikan ez gera aleginduko gu, ez juerga, ez mozorro eta ez otordu. Baina despeditzeko badaude bi modu, zuri espada oian nahi egingo diogu. Zuri espada oian nahi egingo diogu. Despedida ez baita gutzat oparia, aitor eskertzen dizut alegin haundia, baino ez tetela behar, nik horko meria utzi pakean eta zuekein afaria. Utzi pakean eta zuekein afaria. Eskerrik asko bioi, Nerea. Bueno, Nerea, bertsolaria aiz, baina liburun bat ere idatzi honan duela 3 urte, Bar Gloria izenekoa. Amezketan ere euki geninan irakurle talden irakurtzeko aukera eta arratsalde ederra pasa geninan. Liburuk, pelikulak, seriek, gehienen fikzioa izaten ditun. Fikzioa. Asko izaten ditun fikzioekin kontaktu oso gutxi izaten duten pertsonak. Beste asko berriz, fikzioekin harreman handia izaten duten pertsonak izaten ditun fikziozko histori baten barrun sartu eta orduk igarotzen dizkiten fikzio hortan. Nereak ere izango din fikzioekin harremanen bat edo beste, geixio edo gutxixio. Idatzi baldin baen seguru baietz. Beraz hementxe, bakarkakorako galdera. Zer ematen dio fikzioak Nereari?
gu ere paper aurrean, hitz batzuen zain egonak, araxe bota ditugu, barruko ezin egonak, zeintzuk dira fikzioen, ta egiazkoen hormak, batzutan bere izezinak, dira bi munduen formak, pertsona izital xelebre, eskas txarrak eta onak, sarri beraien bitartez, ulertzen ditut pertsonak, sarri beraien bitartez, ulertzen ditut pertsonak. Bikote harreman baten, barruko dilema, edota eztabaida bat, anai arreba birena, min eman dizun kontu bat, polizi baten sirena, parrafo txiki batean, konprimitzea sistema, idatziala hause da, sarritan pasa zaitena, hortxe ikusi dudala, aurretik banekiena, hortxe ikusi dudala, aurretik banekiena. Sofa baten eserita, zenbait liburu alako, eskutara etortzen da, mundu berri bat delako, edo pelikula jarri, ta palomitekin bapo, bi ordu igarotzea, norbere mundutik kanpo, fikzioa leio bat da, niretzat ta denentzako, egia berertz ta guzti, gordinegia delako, egia berertz ta guzti, gordinegia delako. Eskerrik asko Nerea, altxa, bostok, mesedez. Bueno, hemen mikrofono aurrena izate kantun, bapaten, eta hoi da igual isla, gaur egunen zalantza, duda, incertidumbrea ez daude modan. Segurtasune da pertsonari eskatzen zaiona, erabakimena, zirt edo zart, erabaki hartzeko ausardie, eta izaten die bizitzan momentu batzuk edo gai batzuk, inseguru sentitzen geanak, zalantzati sentitzen geanak txiki, eta hola sentitzen geanen ez da erraxa izaten egin beharreko hori egitea,
edo hartu beharreko erabaki hartzea. Aitorrek ez dauke zalantzaik. Coacha da, edo aholkulari pertsonala. Eta blokeok, intxeguritateek, erabaki ezinek eta abar ditun jendea juten da, Aitorrengana. Zuek, Oiana, Bixente, Maialen, Nerea, zein intxeguritate, zalantza, hartu ezinezko erabaki, txiki sentiara zaituzten egoera edo beldur, zein dezue zuena? Kontatu Aitorri. Aitorrek emango dizue erantzune. Behin erabaki nuen zeo zer, idatzi behar nuela, horren artxibo abrir emanda, hor hasi nuen novela, komedia eta drama, klabea nire ama, baina duda dut horrela, fikziotik gutxi daukala eta haserretu eingo dela. Fikziotik gutxi daukala eta haserretu eingo dela. Beraz zabaldu artxiboa eta amletra pila mardula, dirudienez aldez aurretik, beharraina ez kalkula. Ta orain diozu zera ura haserretzera, heltzeko aukera dula. Esan bigarren parte batean konpondu egingo dezula. Esan bigarren parte batean konpondu egingo dezula. Igualda krisi existentziala, barruan dudan marmara, nola llegatu naizen illa berrogeita hamara. Jubilatuen saio, gaztetxetan jaio, nora daukat joan beharra. Zaharren artian gaztea banaizta gazten artian zaharra. Zaharren artian gaztea banaizta gazten artian zaharra. Berazu ere hasia zera Maialen burua jaten, ai berrogeiko krisialdiak zenbat mine egin dezaken. Gaztea edo zarra zertan hartu bakarra, etzen hain zaila esaten. Denean zera illa jarraitu ala izaten. Denean zera illa jarraitu ala izaten. Lehen andregaia gazte lortzea, ohitura edo alaxe zan, 30 urte egon ondoren, harreman horren defentsan, maiatzean da boda, oraindik bada denbora, baino hor nabilze pentsan, Aitor eta kuadrillako eri, esan edo ta ez esan. Aitor eta kuadrillako eri, esan edo ta ez esan.
Izatez ere komplikatua, oidegu kuadrilla jira, kompromisoan sentitzen zera, zeure bodari begira. Despedida egiteko igualez ez hobeto, ez dezu nahi despedida. Bueno, aurretik edo ondoren, baino enteratuko dira. Bueno, aurretik edo ondoren, baina enteratuko dira. Eguneroko autu txikitan dauzkat zalantza hilarak, lehen munduak dauzkak gehiegi, aukeran zerrendan trabak, menuan 20 plater, tabakoitzak 5 plazer, tarremanetan erabat, denak desio dituzunean nola aukeratzen da bat, denak desio dituzunean nola aukeratzen da bat. Beraz jatera zoazenean, larrialdian zaudezu, 20 platera aukeran eta denai heldu nahi diezu. Zoaz amarengana izango duze jana, ala konpon dezakezu. Plater bakarra jarriko dizu, eta jan beharko dezu. Plater bakarra jarriko dizu, eta jan beharko dezu. Eskerri asko bostoi, arkia izate eta jenden aurpegin ere antzeman du hoi. Azken ofiziorak altxa Maialen eta Oiana. Ama alabak zeate. Oiana ama eta Maialen 19 urteko alaba. Oiana herriko festak eta parranda gozez zebilen Maialen alaba. Oiana zuen kuarrian ere gustatzen zaizue, parranda. Badezue, zuek ere kuarrian fama eta ibiltzen zeate. Gaur Maialen alabak alaxe esan din, ama aurtengo festatan egun baten zukin inaiko nuke parranda. Egurretik ezpala bada alabedi, ama sasoi ederra dezuzuk ageri, ta zure lagunekin aurpegiz aurpegi, juergain izan dezu askotak gehiegi. Banik kurpilonari nahi nioke segi, banik kurpilonari nahi nioke segi. Arrituta begira geratu natzaizu, juergarako herrian bada nahiko maixu, ta zuk amaren bila apropos darraizu, babes premia edo pelota da aizu, edo presupuestoa bukatu altzaizu, edo presupuestoa bukatu altzaizu.
Sosik gabe gotea, ere ez da aro, ere ez da aro. Juerga subentzionatu behar zenuke klaro. Baina segiko dizut fin-finta luzaro, oain arrisku handiena helduen gandago. Amainda gero dira arriskutsuago, amainda gero dira arriskutsuago. Ama egin berritan da ta horra ez ausartu, ta horra ez ausartu. Ninen gonta bernara atzo etzinan sartu. Ta naiz proposamena entzunda pozartu, gero ez zaitezela juergan gogo txartu. Ta gau ez dantzan hasten, banaiz ez lotxatu. Ta gau ez dantzan hasten, banaiz ez lotxatu. Duda sartzen hasi zait, aizen bat jardute, aizen bat jardute. Ai, senyora hauek ze eite ote dute. Beren gintonik handi ta beren rontxute, beren gerri dantza ta musika inkutre. Hori ikusi aurretik mozkortu nahi nuke, hori ikusi aurretik mozkortu nahi nuke. Ai, ikusi aurretik eldu albaneza, eldu albaneza. Gaur hartu behar dezu amakin sorpresa. Etxekoa naizenik etzazula pentsa, ta gintonik ez lepo jartzean despentsa. Moz geldituko zaizu rona ta zerbeza. Moz geldituko zaizu rona ta zerbeza. Hauen kuadrilan nola, deus ez dan eskasi, deus ez dan eskasi. Gintonik ta ronkola, pentsa ze fantasi. Dantzan txorabioan buruan hasi, ta baietz lorezarrak ernetu arazi. Ta ikastolako ligezarraiekin hasi, ta ikastolako ligezarraiekin hasi. Eskolako ligeen garai ura antziz, garai ura antziz. Eta doinu berriez gerrizarrak jantziz. Gure gau hori bete nahi nuke garrantziz, gaur gertatu daiteke gailurreko antziz. Nolaitakin txindokin baino alderantziz, nolaitakin txindokin baino alderantziz. Eskerrik asko bioi, bueno, ni arkein ez pasatzen gehiago luzatuko nuke, baino, ja,
agurren aurretik Altxa Bixente eta Nerea mesedez, eta puntutan libren. Ama alabak juergan postal mundiala. Entzuna dut semeekin ibiltzen zerala. Esan da polita da, ez da erreala. Guztiak sartzen dira tokatu bezala. Baina amezketa da herri bat batua. Hemen dena kuadrilla, dena elkartua. Berdin herri bazkari zein bertso kantua. Baino okertzen zaigu batzutan tratua. Herri txiki hauetan bada inbidia. Nik segituko dizut zuk sartu ziria. Gurera baino gehiago bestei begia. Esan zertaz zabiltzan eman aurpegia. Ez lasai tratu hori ez duzu pasako. Beste labarkamenak eskatu beharko. Amezketako herriak maite zaitu asko. Eta maitea izaten segi nahi biharko. Hemen fama lortzea kosta egiten da. Segun ze fama nahi den eta zein den prenda. Naizta gaiztakeriak ehunka leizken zenba. Herri hontako parranda onena omen da. Ta txapel jaurtik eta ere bada zeozer. Gaur behintzat ez dut joan da nik ikusi ezer. Batek irabazi du bustitzea esker. Ta begira zeudenak denak asper. Aurten bigarrena ta bigarren goz trampa. Amezketa herria xelebre galanta. Irabazteko grina jendeak aparta. Igual lehiak eta hortan hemengok falta. Txapeldun batzuk behintzat badaude atzean. Botakote dituzte kaleko antzean. Pena hartuko dute agian galtzean. Ondo jasota daude txapelak etxean. Eta ez baitauzkate hauek oparitan. Naizta beraiek entzen saiatu sarritan. Baino grazi gehiena haueire berritan. Batek lautan jantzia beste batek bitan. Eta pareko hauek esnaote daude. Bana joan da egin behar galde. Besoak gurutzatuz apaizaren pare. Baten batek esan du bertsoekin bale. Gero dantzaldia eta bingoa baitago. Ez dute aguantatuko ok askoz gehiago. Nerea zu bingora ez altzera joango. Ni olakoak sarri irabazianago. Bingoan ze opari ematen dute ba.
diru desente dago lortzeko aukera. Bueno, ba egingo dut geratzeko era. Agian 500 euroz bete eta kartera. Partaidetza haundian sari haundigoa. Beraz amezketa da diruz oparoa. Oso ezaguna da hemengo bingoa. Ba ona baldin bada berriz egingoa. Pixkanaka amaitzen joaten bagara. Azkarrago joango dira hauek dantzara. Jendea txaketik alotzen hasia da. Ta pereza galan ta joateko plazara. Baino dantza nahi duna jetxi beharko du. Gaur dantza egiteko bada nahiko modu. Ez gera arituko dantzan 3 ordu. Guk agurrez brotxe bat jarriko diogu. Bueno, hauxe izan da urtengo San Bartolometako saiorako prestatuta ekarri detena. Txalo bero bat, Nerea, Maialen, Bixente, Aitor, Oiana, eta hemen lanen haitu zeaten guztiei soinu teknikari dena sile jarri eta dena egin dezuten hoi gero ondorenen guatu silek gordetze baldin bat jau. Bakoitza berea gordezkeo lan gutxixio gehatzen da besteentzako. Hoi ere esan da geratu beti egiten dezute lan hoi txintxo, baina ordenatun txaka. Eta gero dantzan segi aurretik, altxa 5 eta amaierako agurbana mesedez. Plaza amezketarra ez baita mitoa, naiz ordu aldaketa zan agerikoa. Beti bezain puntual entzule finkoa, 9:30 da ordu tinkoa. Ta zuen nota berriz 10:30. Hauxe da marka berotzerako, bukaerara iritsi, neri tarteka zintzurra itxi zait, ta ezin una horik itxi. Zuek ez dakit gure lanari, guk zuei eder iritzi. Eta bihar kuadrilla eguna juerga kantuta irrintzi. Ba biharkoa gozazazue, ta etzitik ondo bizi. Frontoia bete dezueta, zuen txaloek gu bete. Orain plazara berriz festara, ez dana loaren menpe. Beste 2 egun dauzkagu festan, hemen ez da aste bete. Baino askota ona falta da, baino askota ona falta da, gonbidatuta zaudete.
Abuztuaren azken aldeai udazken atxadario. Baino oporrak bukatu aurretik ez bihurtu kalbario. Festa hobea da norberak bere partea jartzen badio. Asita buka gozazazue, amezketarrak adio. Aita baten nekea, alabaren seta, tiro pitxoiko sendi horrexen kaseta, edota bikote bat oporrez aseta, pertsa baten zintzilik dagoen txaketa.